bide horretatik lehengo edizioan, lehengo eta oroar jatorrizkoarekin ere esango nuke, lehen irakurlea harritu egiten zentukian, edo irakurleak ezertxo ere ulertzen ez zuen tokian, orain barri egiten du. Eta hain zuzen ere, horixe zen Karolek bilatzen zuen burua. Eta izan ere, liburua txistez beteta dago, parodiez beteta, hitz jolasak ditu ugari. Eta orduan, horiek ulergarriagoak dira oraingoan. Beraz, komunikazio zubiak eraiki ditugu bi distantzia gainditzeko. Alde batetik, distantzia kulturala, bi kulturen arteko distantzia hori, eta bestetik distantzia temporala baita ere. Argitalpen honen beste arrazoi bat izan da, dakizuen bezala, aurten betetzen direla 150 urte Karolek lehen edizioa argitaratu zuenetik. Lehenengo aldiz, liburu hau, lehenengo aldiz argitaratu zenetik. Eta orduan, garaiak dudarik gabe desberdinak dira. Eta horretarako hitz klabe bat dialogoa da. Dialogoa Bachtinen zentzuan saiatu naiz ezartzen dialogo bat liburuko eragile guztien artean. Alde batetik egilea eta haren asmoa jatorrian, beste batetik itzultzailea eta itzultzaile honen barruan daraman umea, eta beste alde batetik egungo eta hemengo irakurleen artean. Eta irakurle horiek dakizuen bezala ez dira bakarrik umeak, bitartekari izena hartzen duten helduak ere bai. Liburu hau irakurriko dute gurasoek, bibliotekariek, maisu-maistrek, eta umeek ere bai, ez? Orduan, horiengana hurbiltzen saiatu naiz, eta horiekiko dialogoa ezartzen saiatu naiz.